itxaso. Eman egurra, japoneska. Asti, prest, tamotz! Iritsi bera, Oso ondo, baina iritsi bera, Hoi da, bera iritsi. Goazten, oso ondo, hortxe, oso ondo, taun erraka. Goazten aurraka, iritsi bera, Venga, lasai. Otoi harrikata. Gero hoi, gorako pasako da, Venga, goazten. Iritsi bera, Bera, hor. Bera, punta hori, Hola. Malu bere lanak bukatu ditu. Bera. Sartu bera. Sartu bera. Sartu bera, Apa balu? Sartu bera, venga. Ondo? Gero. A ver, aquí es jugar. Mira, amor Rocioki. Zapaldo se lleva. ¿Dónde va aquí, Mantxo ustete. Eta Susana azken kolpetan. Bai. Bukatu du Susanak. Epaileak lana berrikusiko dute. Beste honek atzatu duzula gaur bat azaldu. Murillo, osalda. Gaur bai, biarrez, bestiaz. Amar. Azi, pres, mozo. Baitare kontuz tratoren errua erraztu hauta. Kontuz horren. Baiatu, unea, jatu. Oi, hortxe. Venga, torri dut. Menos de punto bat. Hoi den da. Eso, mende ikierri azten, Puntzu xamarre, maide puntzu. Alaitzek bukatu du bere lana. Vale. Garbi harritu. Hartu. Bota, hartu. Hola, azki eskipila ezkera. Hola, gainatzi zoaz. Segi tira golaxe. Horba zubi gote bat, Atzealdea, emakumezkoan lehiaketa honen ondoren, gizonezkoak heldu mailan lehiatuko dira. Deneta 9 sehalari 3 txandatan banatuta. Asti, prest, motz! Venga. Lasai. Bota aurrea. Harta aurrea. Bota aurrea. Aio bera,
Mira, derecho, derecho. Urbi iritsi, Ayo beda. Venga, beste bi. Esta dos osual. Bi punta, Vale. Kitxo Pabi Astondoak. Makurtuzko hemen behera. Oida. Hor, makurtuzko hor behera. Eskuertua, baina hola, aseguratezu. Hau berrizko. Berrizko, kero hierratzeaino. Honen azkeaino, hierratzeaino gana. Ja, oierre. Zapaldu Oso ondo. Jarri ondo. Hor, lote utzi duzu bat, hanka punta paiotza. Mitxe. Vale. Hor fiuno nigo, nahi zen nahi. Abajo. Osto, arra bai. Aige zeko zumza bai gure. Claro, obai di bai. Oso bai ne. Ondo bakio. Era. Justo yon gatusta. Hola. Eta Kitxo Joaquin Garmendia. Ipartian esan, zaibat goztu ondoren, biltzaileak belarra ditzen dutela, gero epaileak ondi baloratu dezaten, jai hortako txukuntasun maila zematekoa izan da. Azti, res, mot! Oye, tanto ni siquiera me vengo, oye. Oye, sí, ¿qué yo haré? Oye, sí, puta madre. Este chico está. Oye, por favor, ¿qué chico? ¿Qué está haciendo usted? Oye. Ahí está, oye, que vale uso también. Dale. Así me la puntea. Vale. Eta Kitxo Andoni Urrutia. Venga, punta bera. Ondo, Oide, tira. Ezkerregan galtzatu, belarra gazta emate. Hor. Geuk ezkerrei bera. Venga, segi, hemen. Bai, hoi, vuelta, hor. Senta, txipizka, bera, jetxi torri, bera. Jetxi bera. Bera. Ni! Venga, garbi dena. Kitxo Jonotegi. Venga, hostia, ez handia gutu, hostia, venga. Venga, bota baina horria. Etorri hori gutu. Bota, hostia, aide, hori. Ez handia gutu, hostia, hori. Venga! Onde bagi, Antoni, onde bagi? Azti, prest, mot! Etxe, zala. Etxe mentu. Etxe puntu bera. Oita bera. Hor. Goixa Marte. Punta bera.
Sartu gaitu zegoi. Estamos de yo de oso. Gardinatu. Gardinatu siega. Gardinatu. Hola. Midiendo. Hola. Aurrena, aiz, venga! Venga. Venga, zortziko bat arroarro! Venga. Iritsi bera! Beraino! Beste bat! Beraino! Beste bat! Azkar! Tito Baiolenek, aurratzen jomoa, gizonezkoan saio ondoren, 15-16 urteko gaztiak gaituko dira. Josu Mendizabal, 21. sailean, Gazti, 3, Puta! Hori! Vuelta gehiago. Ondo, nengo hien bate. Venga, eutxi. Pasazua. Vuelta, goie. Vuelta gehiago. Eman, garbi. Hemen golpeak. Hemen atzen. Segi gora. Pasazua. Oie. Azti, prest, bost! Artu bizka zabalago, gero hartzeko. Venga, gozen. Hor, gozen. Bota, kanpoen. Bota, kanpoen. Vale, jaso eskuea. Lehiune! Tito nahi... Hane, toke bat batzu. Tito Makinek, Bota beste bat goitik. Kaski, Epa.
Pixkartu konpotik. Punta gora, mer, punta gora. Hola. Oitek. Oitek. Mer, venga. Hortxe bukatu. Bista. Otone. Oitek. Otone. Oitek. Utsi maia pixkat. Uzal pixkat. Hola. Utsi pixkat maia. Animo, venga, bici, Utsi kondo. Hau. Vale. Tak. Kitxo. 12-13 urteko gaztiak orduan belanak bukatu dituzte. Epailei denbora tarte bat emango diogu txukunketa balorazioak inditzaten. Eta jarraian 10 eta 11 urteko gaztiak aituko dira. Bai, Azti, prest, motz! Oso ongi. Txiki bat. Hoi da. Besteak, listo. Kitxo, Mari. Kitxo aizeak eta kitxo irati. Vale. Vale. Lauak inguratu daitezela zuen lanare eskertzeko baumen eta zerbait.